elkarren taldea gara, eta Europako batasuna egingo du. Lehenengo, Marken egingo du. Gero, Alkaiz, eta azkenik Jainoa. Nire ekizan. Europako batzordea. Europako batzordea legeak proposatzen ditu, bai Europako Parlamentuari, bai Europako Kontseiluari. Lehendakari bat dago, eta 27 komisario. Justizia auzitegia eta kontu auzitegia. Justizia auzitegiak Europar Batasuneko legeak betearazten ditu. Zenbait epailek eta 8 abokatu nagusik daude. Estatu kide adinak epaile izaten dira, eta abokatu nagusia. Europar Batasuneko gobernuek aukeratzen dituzte. Europar Batasuneko herritarrak. Europar Batasuneko herritarrak elkarrengana hurbiltzen dira. Horretako zenbait neurri jarri dituzte agian. Europar Batasuneko herritarrak Europar Batasuneko edozein herrialdetara joateko eskubidea du. Europar Batasuneko unibertsitate eta lanbide titulu gehienak onartutak daude. Europar Batasuneko herrialdeetan eta horri esker ikasle trukeak egiten dira. Eurogunea. 1989an Europar Batasuneko herrialdeek Euroguna sortu zuten. Dirua bakar eta ofizialtzat euroa hartzen. 2002an lehenengo bileteak eta txanponak atera ziren. Europako Banku Zentralea eratu zen euroaz arduratzeko. Merkatu bakar. Herrialde arteko muga eta aduana guztiak kendu egin ziren. Eta hala Europar Batasuneko herritarrek nahi salgaiek libre zirkula dezakete. Ereko zabaltzeko prozesua. Europar Batasuna lorpen handia izan dute. Guztira 27 herrialde osatzen dute. Merkatu bakarra eratzea. Txampon euroa da. Eta hau izan da den, espero dut